Konta idazu, haizeak esaten duena, aitona kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Kaixo, amona. Heidi, Clara! Gutunak iritsi dira! Zaude, pello, zaude! Zakarra da gero mutikoa, atzean utzi nau! Hau Clararentzat da. Hau zuretzat, eta hau zuretzat. Amonarena da. Benetan, ziur zaude? Zure gutuna ere bai? Amonarena da, Clara? Bai? Amonak dio ona etorriko dela. Bai, niri ere gauza bera idatzi dit. Ze amona da hori? Ez dakizu, seseman Andrea Clararen amona oso ona da, asko maite dut nik. Ipuin liburua oparitu zizuna? Bai, aitona Clararen amona dator. Bai, hala dio gutunean. Egun gutxi barru etorriko da. Egun gutxi barru? Bai, amona ona etorriko da. Primeran! Zer zabiltza, Clara! Gelditu onkia, Adelaida! Zer da zalaparta hau? Jakin badaiteke. Amor etorriko da egun gutxi barru. Badakit, niri ere idatzi dit, oraintxe da bizitza normalera itzultzeko unea. Zezeman andereñoari dagokion bizimodura, orain daramazuna utzita. Rottenmeier andereñoa, jakin daiteke zer esan nahi duzun horrekin? Besterik gabe hau ezinezkoa dela. Funtsezkoa dira ikasketak eta ordena bere osasunerako eta heziketarako. Hau egarria. Pello, esango didazu zergatik ez didazun itxaron? Ara, barkatu. Berriro egiten baduzu ez dizu zentimo bat gehiago emango, entzun? Arraiopola, zergatik dago gaur horren haserre. Ez da amonarekin bat ere ondo konpontzen, eta haserre dago gu ikustera etorriko dela eta horregatik. Gu pospozik gaude ordea, ez da, Heidi? Gustatuko zaizu amona, ikusiko duzu. Jainko maitea, ze gertatu ote da? Esan nion banik zezeman jaunari etortzeko bere begiekin ikustera ze gertatzen zen. Eta ona erantzuna bere ama bidali dit. Agur! Zer pozik zaude, Heidi? Bai, oso! Amona. Clararen amona. Ondo gogoratzen dut Frankfurteko etxera etorri zen garaia. Oso triste nengoen orduan. Eta bera maitagarria izan zen oso. Dena gogoratzen dut. Artziantzia. Erakutsi zizkigun jolas divertigarriak. Alako pozik egoten zen beti. Behin gela magikora eraman ninduen, han musika kaxa bat zegoen. Gogoan ditut txano gorritxo eta otxo gaizta ere, eta alako soinu ederreko kopak. Clara
Klara gaixotu zenekoa ere bai. Eta miau. Non ote dago orain. Miau. Miau. Behin, ihes egin nahi izan nuen, eta Rottenmeier andereñoak harrapatu ninduen. Pelloren amonarentzat gordetan euskan ogizuri guztiak bota zizkidan. Heidi, zer duzu, negarrez ari zara? Ez da ezer, Ramona, nuen gogoan eta negarrez hasi naiz, baina ez dut ulertzen. Oso pozik nagota? Heidi. Sentitzen dut. Ez da ezer, aurpegia garbitzera noa! Egun luzeak, ia amaigabeak, poliki-poliki igaro ziren. Berandu dator. Bai, zagertatu ote da. Klara, begira! Amona! Gelditu, zaldia! Gelditu! Kontuz! Zu! Gelditu, zaldia! Zu! Ondo zaude, Amona! Heidi, politori, biziri nagoela uste dut, baina behar bada zeruan nago, hain gerutxo badaukat begien aurrean da. Amona! Lagundu jaizten, minduta daukat gorputz osoa. Sentitzen dut, Andrea. Zenba denporazu ikusi gabe. Amona! Oso itxura nagozu, Klara oso ondo zaitzen duzula esan didate. Eskerrik asko. Amona! Klara! Amona! Klara da benetan deikari zaidan eska. Amona! Bai, banoa! Bizkor, Amona! Korri, zatoz! Klara! Amonatxo! Politori! Tira utzi dazu ondo begiratzen. Beltzarana zaudeta. Oso itxura ona duzu. Baina mendiko neska eder eta osasuntsu hau nire bilo bada benetan? Bai, neu naiz. Aiene, hau ez ustea. Ez dirudizu Frankfurten utzi nuen Klara txobera. Amona, oso pozik nago hemen mendian. Heidi, Pello, Aitona, denak dira oso onak eta txeginak nirekin. Bai, badakit, zintzuk dira oso. Zatoz, besoetan hartu nahi zaitut. Pisu handia dut ezin nauzu hartu. Arrazoi duzu, astunegia niretzat. Nire besoek ez dute garaibateko indarra. Orain apetitu ederra dut, Amona. Oso ondo jaten dut. Bai, benetan oso ondo. Lehen etzen nuen inoz jateko gogorik izaten, ez zitzaizun ezer gustatzen. Esaidazu, zer jaten duzu hemen? Ogi beltza eta gazta. Ogia eta gazta? Besterik ez? Baita hauntzesnea ere. Ai, txiki, oso ondo iruditzen zait hau guztia. Zatoz arratsaldean nire bila. Ederki. Zeseman, Andrea, harritzen hauzu belarretan eserita ikusteak nekazari baten antzera. Eta zu, horren beste egun hemen, eta ez zara inoiz belarretan eseri oso erosoa da. Batzuetan ez dut beste erremediorik izaten, baina ez zait gustatzen, eta gainera ez da egokia. Ez zara sekula aldatuko.
Oker zaude, asko aldatu da. Behin galtzak jantzi zituen eta larreetara igo zen. Benetako mendizalea ematen zuen. Benetan? Iso, Clara, ez idazu barre egin. Heidi, zure aitona alda. Egun on, Rottenmeier andereñoa. Egun on, Jesein jauna. Zeseman, Andrea, posten hau gure mendietara etorri zarela ikusteak. Mila esker Frankfurren Heidirekin horren atsegina izateagatik. Favorez, Jesein jauna, izugarri sentitu nuen aurra gaixori jartzea. Gaixoak zuan aitzuli besterik etzuen nahi, ez genuenan eduki behar. Barkaidazu mesedez, eta eskerrak eman edizkitzu nire biloba zaintzagat. Andrea, ez didazu zertan eskertu. Mendiak eta aurrak dira zure biloba alako ondo zaintzen dutenak. Ondotxo dakizen bat lagundu diozun. Bera ikusi besterik ez dut konturatzeko. Egia da toki hau oso osasungarria dela, baina egia da ere bai adizkidea, Clara izugarri ondo zaindu duzula gauta egun. Ez dut uste nik gehiegi egin dudanik. Eguzkiak, mendiko airegarbiak eta aurren adizkidetasunak lagundu diote horrela hobetzen. Dena dela, utzidazu eskerrak ematen Jesein jauna. Azken batean, Clara, zure eskuzabaltasunari esker dago hemen. Aitona, zergatik zaudete hemen zutik eramazu amona izeien azpian esertzera? Arrazoi duzu, oso nekatuta egongo da. Mesedez, zatoz eta esne pixka bat aterako dizut. Klarak hartzen duen esne bera da? Bai, ederki bat txiki. Gustora hartuko dut, ikusten dut bai, hon egiten diola. Inoiz ez dut horren ondo ikusi. Goazen ba, Clara. Ondo dago ez da? Amona! Bai, oso ondo. Ez uste handia izan da niretzat. Goazen! Gozoa dago, amona? Bai, oso ona. Hau poza honelako toki ederrean egotea, esne jetzi berriaz gozatzen. Amez zoragarria da guztia hiritar honentzat, nuke sekula esnatu nahi. Poste naiz, geldi zaitez nahi duzun denbora guztian. Eskerrik asko, Jesein jauna. Izan ere, Zezeman, Andrea, irakurri duzu Zezeman jaunari duela pare bat aste bidali nion gutuna? Ez, jakin nuen idatzi zenuela, baina enuen irakurri. Ez, irakurri behartzen nuen ba. Zezeman, Andrea, Clara denbora gehiegi gelditzen bada hemen, ahaztu egingo zaio ikasitako guztia. Baita manera onak ere, eta osasunez hobeto dagoen eskero, uste dut onena Frankfurtera itzultzea izango. Ez dut Frankfurtera itzuli nahi. Amona, ez esan itzuli behar dudala. Utzi da zu pixka bat gehiago gelditzen. Ez dut ondo ulertzen zer diozun. Azalduko didazua beto, axola ez bazaizu? Zure bilobak alde batera utzi ditu ikasketak, siestak eta sendagaiak hemen gaudenetik. Ez dit sekula jaramonik egiten Zezeman, Andrea. Ulertu dut. Oso gaiztoa zara. Ez ditu sendagaiak hartu nahi eta hain zoriontsu denez, ikasketak ere ahaztu zaizkio ez dala? Eta ez duzu ulertzen, ez altzaizu zoragarria iruditzen. Zer diozu baina, Andrea? Pozik egongo zalete etorri naizelako. Ez duzuen onbait oso ondo pasatu Rottenmeier andereñoarekin. Ea ba, kontatu zer egin duzuen egun hauetan. Batzuetan peliorekin igotzen gara larreetara. Lore asko daude, eta oso ondo pasatzen dugu. Oh, larreetara ezin zara ibilita. Peliokarre konkonera maten du. Lehengo batean euria hasi zuen eta aterpea sortu genuen. Arrekonkon? Aterpea? Mesedez neskak, dena kontatu behar didazue, ezer utzi gabe. Eta neskek dena kontatuko diote amonari. Aitonak ze ondo egiten duen lana, ze ona den pelloren amona, baita Heidik behin batean pellorekin batera aintzira eder bat aurkitu zuela ere mendian goian.
Orain ulertzen du zergatik zareten horren zoriontsu hemen, neskak. Baina ez da arriskutsu horren urruti joatea. Horretan enago ados Gesen jaunarekin Rottenmeier andereñoa. Eliek utzi behar neskai horren beste aldentzen. Iritzi bera dut, Andrea. Ezin dut inola ere konprenitu axolagabekeria hori. Ez da zupozik egotea ere, Klarak ikasketak utzi dituela eta egun osoa Pello eta Heidirekin jolasean pasatzeko. Ez azerretu Rottenmeier andereñoa. Nire hitza duzu. Klarak gaur ikasiko du pixka bat, ezta? Benetan esan duzu, amona? Noski, egun mordua igaro duzu ezer egin gabe, orain ikasi egin behar duzu. Nik bitartean Gesen jaunarekin hitz egingo dut, eta gero osteratxo bat egingo dut etxe inguruan. Ederki, amona. Aspertu egingo naiz ordea bakarrik ikasten, ikasiko duzu nirekin? Bai, jakina, amona. Etorriko zara gurekin ikasita gero? Gauza asko erakutsi nahi dizkizut. Bai, Clara, jakina. Zergatik uste duzu Clara senta daitekeela? Ez dakit nola azaldu, baina ziur nago, zangoak ez dauzka erabat galduta. Clara, hori egia balitz. Ibiltzen ikusiko banu. Aspaldi utzi nion horretan pentsatzeari. Semeak ez du inoiz gaia eipatzen, gizajoak ez du ametzik egin nahi ondorengo kolpe latzaren beldurrez. Askotan gertatu zaigu Gesen jauna eta ikaragarria da. Zazpi ahalak egin ditugu sendadadin baina alferrik. Badirudik geure adiskide klasen dotoreak ere baztertu duela noizbait sendatzeko aukera. Eskertzen dizut egiten duzuna, baita zure uste osoko hitz horiek ere. Ai, Clara gaixoa. Seseman, Andrea, esan badizut erabat ziur nagoelako da, arrazoi sendoak ditut. Gerri malgutasunagatik eta beste zehaztasun batzuengatik, senda daitekeela uste dut, egunen batean ibiltzeko gai izango dela. Benetan? Horregatik ausartzen naiz esatera, usteko hemen gurekin denboraldi batez mendian. Pentsatu nahi baduzu hitz egin semearekin behar izan ezkero. Bada garrantzi handiko gauza bat, ez du elbarritasuna betiko duela pentsatu behar. Tira, ikusi egin behar du ze zoragarri den beretzat aurrekin jolastea beti nagusien ondoan egon gabe. Onar dezala zutik egoteko aukera, normal ibiltzeko aukera. Eta izan ditzala ondoan adiskideak laguntzarik onena bezala. Orduan, komenigarri iruditzen zaizu Clara hemen zurekin eta aurrekin gelditzea, Gesen jauna? Horrek sendatzen lagunduko diola uste duzu? Eskerrik asko, mila esker Gesen jauna. Ez daki nola ordainduko dizugun, zeu gomendatua egingo dugu. Neska geldituko da. Jainkoak nahi beza, zure usteak ustelez izatea. Amona, asko ikasi dugu, jolastuko gara! Etorriko zara gurekin loreak biltzera? Orain ezin dut. Gauza bati buruz hitz egin behar du Rottenmeier andereñoarekin. Zergatik, amona, zurekin jolastu nahi genuen, lehentxo hitzeman diguzu. Ez zara gogoratzen, amona? Sentitzen dut. Bihar jolastuko gara hirurok elkarrekin. Gaur barkatu egin behar Ez didazue. dut nahi trampa egin didazu, ez dizut gehiago sinetxiko. Entzun. Txintxoak bazarete, bihar opari bat egingo dizuet. Opari bat, zer da, amona? Itxaron bihar arte, orain utzi dazue joaten. Beti bera garaile. Ze opari egingo digu badakizu? Ez, itxaron egin behar. Sufriarazi nahi digu. Arrazoi duzu. Rottenmeier andereñoa, zurekin hitz egin nahi dut. Zertaz? Ara Rottenmeier andereñoa, zu lehenbailen Frankfurtera itzultzea nahi nuke. Zer diozu? Etxea hankaz gora dago zerbitzarien eskuetan. Arazo asko daude zu handik joan zinenetik. Arazo ugari, bai. Enau bat ere harritzen Seseman, Andrea.
Beharrezkoa da beraz, zu Frankfurtera itzultzea eta guztia arduratzea. Eskerrak azkenean konturatu zaren, Andrea. Ezin gara hemen gelditu segundo bat ere gehiago. Berehala joango gara Frankfurtera. Ez, Clara hemen geldituko da. Orduan ni ere enaiz joango. Ezin dut Clara andereñoa bakarrik utzi honelako lekuan. Ez da bakarrik egongo. Heidi, Aitona eta Pello ere hemen daude. Jesen jaunari eskatu diot gure umea ondo zaintzeko. Zezeman, Andrea, ez ote duzu Jesen jaunagan uste handiegia. Zergatik, zaude lasai. Ikusi dut zenbat maite duen eta zenbat arduratzen den Klaraz. Lasai uz dezakegu bere eskuetan ondo baino hobeto zainduko duta. Itzul zaitez Frankfurtera eta arduratu etxeaz. Zezeman, Andrea, zuk nahi duzuna da, ni Clara gandik banantzea. Ez da hori Rottenmeier andereñoa? Horixe da egin nahi duzuna. Ederki, Zezeman, Andrea. Zeuk agindua egingo dut. Mesedez. Ez dakit ze pasatzen zaidan, ez dut ulertzen egia esan. Clara, egin ondo nik esanak, zu etxera osasuntzuta pozik itzultzea nahi dut. Eskerrik asko, Rottenmeier andereño. Mesedez ez dadila gehiagin ekatu, arren eskatzen dizut, Heidi. Bai, agur Rottenmeier andereñoa. Jesen jauna, ziur nago Clara oso ondo zainduko duzula. Zaude lasai. Pello da, badator. Pello da, poste naiz. Berarekin hitz egin nahi du joan baino lehen. Itxaro idazu pixka batean. Hemen naiz. Kaixo, Pello, zatoz. Clararen amona etorri da. Zu zara, Pello beraz. Eskerrak eman nahi dizkizut oso atsegina zarelako Klararekin. Ni zera. Haztu egin zaitia, opari bat zuretzat. Bai. Saltxitxak. Txoritxo batek izan zidan labana bat eduki nahi zenuela, Tori. Labana bat. Eskerrik asko, Pello. Izan zintzoa beti Klararekin. Eskerrik asko. Oso ederra da labana bat niretzat. Eskerrik asko, Zezeman, Andrea. Poten naiz, Pello. Eskerrik asko, agur. Agur, Rottenmeier andereñoa. Agur, bihar arte, amona. Opari bat egingo digu, ze ote da? Ikusteko irrikaz nago, ni ere bai. Amonaren opariak eta irribarre maitekorrak, jakin minez eta alaitasunez bete ditu bi nesken bihotzak. その次の日、おばあさまはアルムの山で本を読むクララの声を聞きながら、暖かい日差しの中で長い旅の疲れが出たのか、いつしか眠ってしまうのでした。ところがそこへ一頭の大きな牛がクララの方に向かって近づいてきたから大変。驚いたクララは必死で逃げようと不自由な両足を大地に力いっぱい踏ん張るのでした。次回は小さな希望、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.